Gogoratzen dut, ba, gitarra jotzen nik adibidez, ba, ez nakala idearik ere ez, eta hor, akordeak ikasten da ezagik zer da, bueno. Bueno, beti galtzen da zerbait ez hor bidean, eta da, inozentziaz egite dituzun, edo gehiegi pentsatu gabeten dien gauza horiek ez, eta hasierako urteak, ba, hola gogoratzen ditut. Aurreko urtean, egon nintzen nire hor nire nebagaz, eta nire aitetan bagaz, bebek alaifen, eta broma moduen esan nautzen nebeari. Imaginetan zara gu egotea hor goien joten, eta justo gazte maketa lehiaketan zaritako bat, niretzako handiena izen zen, urrengo urtean ba, joa izatea bebek alaifen eta guretzatea izen zen, ba, kristona. Gauzak modu batean egiten hasi ginen, hobeto edo okerrago. Baina hori ez da posible, ez balez izango, maketa lehiaketan ba, irabazi genuelako, bai? Ez dago bide zuzen bat, talde, ez dago talderik bide zuzen batekin, beti dira bideak oker, baina bakoitzak bere bidea egin behar du. Ba, Mungiako lau lagunek osatzen genuen taldea eta ilusioz beterikoak eta, bueno, pues, kriston gogoekin, ez? Eta oso, oso ondo pasatzen genuen, bai. Eta aurtengo maketa lehiak eta irabazlea. Kaixo, ongi etorri, 30 urte. 30 urte pasa dira Gaztea Irratiak maketa lehiaketa lehendabizi antolatu zuenetik. 30 urte. Mila 1981 urtean Gaztea Irratiak, orduko Euskadi Gazteak, antolatu zuen lehendabiziko aldiz lehiaketa, eta urtea gutxi batzuk lehenago gertatua zen Euskal Herrian rock eta punkaren leherketa. Babai horixe, 80ko hamarkada Euskal Herrian 80ko hamarkada baino oparoagoa izan zen euskaraz sorturiko herri musika gazte eta modernoaren eszenan. Maketa lehiaketa bera dugu orduan gertatzen ari zenaren lekuko naiz bultzatzaile nagusietarikoa. Urte haietan, maketa lehiaketaren irabazle suertatu ziren talde ugari oso ezagun bilakatu ziren eta oraindik ere erreferentzialak dira. Datozen minutuetan Gaztea maketa lehiaketaren historia errepasatuko dugu pilulaka. Lehendabizikoa 1986 arte ailegatzen da. Eta laster konprobatuko duzue ba, gozada bat dela urte haiek berreskuratzea eta ikustea, neko divertigarria izan delako. Ongi etorri denoi. Gaztea maketa lehiaketako 30 urte betetzen ditu aurten, eta hori ospatzeko urte hauetako edizioetatik bidaia bat egingo dugu. Irudien errepasoa hasteko, 1981 urtera egingo dugu salto. Lehen edizioa izan zen, edizio historikoa, eta ez dugu urte hartako irudirik. Dena den urte hartan EH Sukarrak irabazi zuen. Hauxe litzateke EH Sukarra Danimarkara Erasmus egitera joan eta ukelele batekin bueltatuko balira. 1982an maketa lehiaketako finala Gasteizko Elefante Blanco diskotekan egin zen. Hor duzue Izaroira eta 19 urterekin. Garai hartan aurkezlea zen, 10 urte geroago bilakatu zen piroteknia aditu. Edurne Ormazabal, orduko Gazteako koordinatzailea bertan izan zen, garai hartan kazetariek ez zioten errespetu handirik. Gabonetako argiak, 80ko hamarkadako ezinezko lukak eta sorotan beleren musika. Zer gehiago eskatu daiteke? Adi 1983ko maketaren panoramari. Telebista saio bat egin zuten finalistak aurkezteko. Urte honetan, hor konpon talde oñatiarrak irabazi zuen lehiaketa. Jabetuko zinetenez, 1983an ere oñatiarrak bereziak ziren. Bide batez besarkada bat 2021ean Euskadi Gaztea esaten jarraitzen duzuen nostalgiko guztie. Euskadi Gazteko. Laugarren maketa lehiaketan, 6 Nemen 9 pop-rock talde elgoibartarrak jaso zuen sari potoloa. Satinezko alkandora eta eskularruak eta fantasia makillajea. 1985ean metalari parez pare ireki zizkion ateak Gazteak. Begira, norbaitek oso aldatuta zaudela esaten dizunean, erakutsiozu Rafa Ruedaren bideoa.
Garai hartan Mungiako PLT taldeko abeslaria zen. Bide batez, besarkada bat taldearen izena PILT ahoskatzen dela uste duzuen guztioi. Latzen oinatiarrek entzuleen saria jaso zuten eta Lastana hita oparitu ziguten. Lastana balada metaleroari egin zaizkion milaka bertsioetatik, guk hardcore estiloko hau gogoratu nahi dugu. Bukaerara iritsi gara. 1986an Fundizioe boskoteak jaso zuen epaimaiaren saria, baina entzuleen saria... Ai, entzuleen saria... 1986ko epaimaiak erabaki zuen Fundizioe zela talderik onena. Kontua da urte horretan bertan, hasi berria zen Berri Txarrak taldeak ere parte hartu zuela. Garbi dago, urte hartan Justiziak, begiak ez ezik, belarriak ere estalita izan zituen. Nork esango zion Lekunberriko laukote honi 23 urte geroago, ikusi arte esango ziola mundu mailako milaka jarraitzaileri jendez lepo betetako Navarraarenatik. Bai, ba, 85ean irabazi genuen eta orduan, ba, bueno, talde hasi berria zan, gerora hirukote bihurtu baginean, orduan laukotea ginen eta batez ere ba Mungiako lau lagunek osatzen genuen taldea eta ilusioz beterikoak eta bueno, pues kriston gogoekin, ez? Eta oso oso ondo pasatzen genuen, bai. Ba, zeukan zerbait berezia eta zona handiagoa behar bada ba, beste sariketa batzuekin konparatuz, ez? Eta bueno, oso pendiente egon ginean eta ja maketa grabatu eta jarraian bota genuen eta bueno, ba, suerte izan genuen eta sekulako bultzada eman zigun egia esan maketaliak eta irabazteak, horren ostean ja diskoa etorri zen eta oso sasoi politia gogoratzen dut izan zela, ez? Sari banaketa egin zen Algortako ba, zera batean, diskoteka batean uste desagertuta dagoela orain Gwendolin aretoa. Eta jotzen genuen Teenage Fan Club eta Buffalo Tomekin batera, hola bi atzerriko talde. Estenatokia oso txikia gogoratzen dut eta jendez lepo zegoela aretoa, izerdi piloa. Gu ba, nerbioak janda guztiz, baina asko disfrutatu genuen eta laukote moduan eman genuen azken kontzertua izan zen hura eta gogoan iltzatuta daukat, ze benetan oso egun polita izan zen guretzat. Bai. Gero etorri zen Isla Jainkoaren ba, bueno, arrakasta eta ja horrek ba, pizkatate guztiak zabaldu zizkigun, ez? Baina hasiera batean zerbait oso komertziala egin barik, ba, saria irabazteak ere ba, bultzada handia eman zigun, hainbat kontzertu etorri ziren horren arira eta oso modu onean ba, ziginean ja taldearen ibilidea. Behar bada beste edizio batzuetan ez naiz horren adi egon, ez? Baina urtengoa igual ba urte urrena dalako holan zenbaki borobila ba bai egon naiz adi eta oso gauza interesgarriak entzun izan ditut. Orain guri tokatzen zaigu gozatzea eta kontzertuetara joatea. Rafa Rueda izan da gurekin PLT-rekin irabazle 85ean eta urte hartan nork eta Latzen talde oñatiarrak irabazi zuen entzuleen saria. Berri Txarraken antzera handik urte betera 1986an entzuleen saria bai, baina epaimaiki dena ez. Nork eta inoizko euskal talderik nazioartekoenak. Segidan ikusiko dugun 1987-2002 urte bitarteko blokean Gorka Urbizurekin hitz egiteko aukera izan dugu, bera gonbidatu dugu, astapenari buruz, Gaztea Maketa lehiaketaren finalari buruz hitz egiteko, baita lehiaketaren garrantziaz ere.
Mila bederatzeun eta laurogeita amazazpian gaude, eta urte honetan, ze amaisek irabazi zuen maketa lehiaketa. Orduan ezkenekien, ze amaisek artoa esan nahi zuenik? Tira, oraindik ere egongo da enteratu ez denik. Dena den garai hartan ezkenuen aurre ikusi urte batzuk geroago, talde honi esker zeinu hizkuntzaren oinarriak ikasiko genituenik. Mila bederatzeun eta laurogeita emeretzia metalaren urtea izan zen maketa lehiaketa. Eta laurogeita emezortzia? Bai, gure gidoilariari ahaztu egin zaio. Dena dela urte hartan nora ezean taldeak irabazi zuen, edo hori dio Wikipediak. Jarrai dezagun. Mila bederatzeun eta laurogeita emeretzian Kafa Trash Metal talde ibartarrak irabazi zuen maketa lehiaketa. Joseina Etxeberriak aurkeztu zuen gala. Regidore lanak ere berak egin zituen. Txaloa beraientzat mesedez, txaloa eta huentzat ere, txaloa eta huentzat ere. Zetakek elektronika eta txalaparta uztartu izana ausarta iruditu zitzaizun. Ba, laurogeita emeretzian ausartagoak ziren. Ikusi eta gozatu, Metal Panderoa. 2000 urtera iritsi gara. Urte honetan, El Columpio Asesino talde nafarrak irabazi zuen. Orduko abeslariak taula gainean zigarro bat piztu eta garaipena behar bezala ospatzea erabaki zuen. Apur bat beranduago, diskoteketako ordu txikietako ereserki bilakatu den Toro abestia aterako zuen taldeak. Aurten, 10 urte bete dituen temazoa. Eta Toro abestia sortu izana ez ezik, El Columpio Asesino taldeari zor diogu herri guztietako jolas parkeetan gomazko lurra jartzea. 2001 iritsi ziren Ilaski Serrano eta Iban Malo gazte-gazteak maketa lehiaketa orkestera. Etorri amaikagarren maketa lehiaketako kontzertura. Urte hartan All Fools Day taldea izan zen garaile. Gaztetasuna ez da din kontua. Askotan entzungo zenuen esaldi hau, ezta? Ba, Silos taldeko kideek asmatu zuten. Beraiek irabazi baitzuten Euskadi gazteako entzuleen saria. 6 urte izan zen 2002 maketaren irabazlea. Urte honetan botoak internet bidez eman ziren lehendabizikoz. Hori bai, interneten aroan murgilduta ere, diskoei kompakto deitzen jarraitu genuen. Kompakto bat kaleratuko duela? Denok postu ginen 6 urte taldeak irabazi zuela jakitean. Bueno, denok ez. Jose Luis Madrazo gazteria arduraduna asko haserretu zen. Protesta modura, maketa lehiaketaren historian lehendabizikoz ez zuen hitzik egin. Ez da zu esango zerrela? Harritzekoa, eh? Eta guk ere ez dugu gehiago esango. Gaurkoz. Orduko talde hasi berri gehienen antzera, ba hori, ez dakit, ensaiatu eta jendeak zu entzun zaitzen, aleginak egin, ez? Azkenean, azten zarenean, ez dakit, zure borroka da bizkat irrelevantziaren kontrakoa, ez inork ez zaitu ezagutzen, eta oso zaila da kontzertuan lotzea, eta bueno. Ni goratzen dut ilusioz beteta, goratzen dut goiz eta txalden ensaiatzen genuela askotan, goizean ensaiatu, etxera joan, bokadioa prestatu danentzako, bokadioa joan eta berriz ez, lokalera, eta ezakiten ensaioaren pixkate reivindikazioa ere aldarrikatzen dut, ez? Bueno, azkenan lokalean pasatzen genuen ordu gehienak hortxe, ez? Baina, bueno, bintzat, ba, ilusio askorekin eta ikasten, ez? Oraindik bukatu zen prozesu bat, baina goratzen dut, ba, gitarra jotzen dik adibidez, ba, ez nakala idearik ere, ez? Eta hor, akordeak ikasten da ezagiz erda, bueno. Oso garai, eta bauka zerbait berreskurazina dela olako inozentzia punto naif hori, ez? Hori, esperientziak beste zerbait emate izu, baina niretzako, bueno, beti galtzen da zerbait, ez hor bidean, eta da inozentziaz egiten dituzun, edo gehiegi pentsatu gabeiten diren gauza horiek, ez, eta hasierako urteak, ba, hola gogoratzen ditut. Ikasten. Ikasten. Katzetatik. Bueno, ni gogoratzen duk ez dakit deiak egiten, eta lagune izaten zu, ez dakit hor gaude finalean ezak izer, eta entzulen saria dago, eta ezak izer, eta deitzen bat ez du, jazuz gogoratzen zen botoak, baina ustez, iru puntu ezak izen jentzat, bi ezak izen jentzat, eta, bueno, ikusten genuen jendeak botoak ematen zizkibola, eta aukera bagenuk ala ez, baina, bueno, mobilizatu genuen Lekunberri osoa, eta hori gogoratzen nahi, zorre, ustez, Lekunberriko kulturetxean gion dela, eta horre ensaiatzen gara jartan, eta, bueno, oso nervioso, ez. Garai hartan oso garrantzitsua zen, eta orain ere uste dut badela olako eskaparate
ez dakit, ez. Bai, lehen esan izan bezala, talde hasi berriak borroka oso gogorra da, ez? Osa, orduak eta orduak eman, eta gero batzutan beste aldean ez dago inor, edo zaila da atentzioa deitzea, edo jendea pixka bat adi egotea, ez? Edo kasu egitea zure musikari, ez? Edo zure proposamena entzuteko, eta orduan, uste dut, bueno, maketa lehiaketa hau garrantzitsua dela alde hortatik, ez? Ematen du ikusgarritasuna, ematen dio eszenari, ez? Eta bueno, adi egoten naiz pixka bat, aber zer egiten den, gustatzen zait ere bai, ba, ez dakit, gaurko talde berriek ze nondokaten interesa edo ze mugitzen dan hortik, ez? Eta jarraituten dut bai, hola, pixka bat kiku egiten dut, hola, sarrailetik begiratzen dut, aber ze gertatzen den, bai. Batzuek esaten dute, ekialdean, Euskal Herriko sortalde horretan gauzatxoak edo gauzatxoak baino gehiago gertatzen ari direla. Aizu, ba, gaztean lasai esan dezakegu, guretzako oso garrantzitsua izan dela betidanik ekialdea. Segidan ikusiko dugun eta entzungo dugun artista honek erakutsiko dizuen moduan. Norrete da? Ba, hauxe bakarrik esango bizuet. Haiek irabazi zuten urtean, entzulen saria Kauta taldeak irabazi zuen. Eta txoritxo batek esan didanez, 2003 urtean, epaimaikideak sekulako tirabiran eta zalantzan aritu ziren, Kauta taldea sari nagusirako ere ikusten zutelako, baina beste K batek irabazi zuen. Maketa lehiaketaren denbora makina beste behin martxan jarri eta 2003 bidaiatuko dugu. Urte hartan, Kerobiak irabazi zuen. Ezagutzen duzue abeslaria? Bai, Xabi Bandini da. Gerora, artista eta asteroide fama berak izan duen arren, garai hartan teklatu jotzailea zen Kerobiako kiderik espiritualena. Begira! Urte honetan, Kautak irabazi zuen entzuleen saria. Hortxe duzue Mikel Moreno orain dela 20 urte. Eta begira, Kafe Antzokiko piroteknia efektuak. Ilazki Serranok aurkeztu zuen galaura noski. Izaro Iraetak el luke horrelakorik onartuko. 2004an Cristina Solanoren KS proiektuak irabazi zuen maketa lehiaketa. Xabi Solano neba ondoan gitarra jotzen zuela edo berak esaten dion moduan sokadun trikitixa. Urte honetan gazteak dirua soberan zuela ikusita gonbidatuak ekarri zituen maketa lehiaketara. La Pulkeria talde valentziarra izan zen Bilbon gauak behar zuen puntu eksotikoa jartzen. 2008an maketa lehiaketako finalistekin saio bereziak egiten hasi zen gaztea. Urte honetan gainera, maketa lehiaketako promo berezia prestatu genuen. The Beatles banatu izanaren errua ez da Joko Onorena, gure Jongirena baizik. Pero si da gaztea irratirako. Lain izan zen 2008ko irabazlea. Leire Letu eta Javier Riverori Instagram bidez bidali genien bideo hau. Ikusi bezalaxe blokeatu egin gaituzte. 2009an etzen maketa lehiaketarik ospatu, hortaz 2010erara goaz. Zaila da urte hartako edizioa nolakoa izan zen hitzez azaltzea. Hobeto azalduko du All Reasons taldeko gitarjoleak oihu honekin. 2010ean 20 urte bete zituen gazteak, eta denetarik ikusi genuen urte hartan. Jebiak, musikari lasaixiagoak, poperoagoak, eta begira, Xabi Ju izan aurretik enkoreren astapenetan. Zain talde bizkaitarrak irabazi zuen txapelketa paranoiatxu eta guzti. Munduaren norabide aldatzi edo, paranoiatxo bada. Entzulearen sariare Bizkaira joan zen 2010ean, Lore Beltzek jaso zuen. Urte hartako momentu honekin bukatuko dugu gaurkoan. 15 grados taldeko liderrak desenfokado abesti aurkeztu zuen, bere mikrofonoa desenfokatuz. Ba, Kerobia maketa lehiaketa izango zen 2003an, ez banago oker, eta Kerobia hasi berria zen egia esan. Maketa bat genukan hori aurkeztu genuena, eta horretikan beste maketa txiki bat genuena, baina ez zuen urte eta erdi. Bi urteko zera zokan, ez? Bizitza zokan. Eta gogoratzen du gainera, Kerobia hori oso zakina ginen, eske 18 urte genituen, edo 19 urte, oso zakinak. Eta orduan dena da oso gauza arraroa, zen eta dena da sorpresa bat, mehen dena oso ondo irutzen zaizu, ez? Orduan behin irabazi genuen maketa lehiaketa, ez? Klaro, ba, posa zen, eta baina ez genuen neurtu zer zen hori, ez? Hau da, pues, gaztea ginen, temerarioagoa ginen, ez? Ausartagoak ez, temerarioagoak. Ez da, bueno, ba, orduan,
Daukada nore izapena da, besterik gabe da, ba, bueno, mundu ontan sartzearen kontua. Eta horren dikaren ikasten gaude, eh? Baina, bueno, hori. Nik uste dut talde guztiek, edo bentsat, nik uste dut ala beharko lukeela, pentsatzen dugula gure lanak pena merezi duela. Eta ere gehiago ba, gazteagoa zarenean, eta bar, hau da, ez? Dagoena eserrezentzia bat. Orduan, ba, bueno, ba, guk sinisten genuen egiten genuen gauzan, gainera maketa hortan ja bazoden kantu batzuk gero, zapista mango zutenak ero behar nondik anjongo zen, eh? Eta gogoratzen dut gutxi gora bera, gogoratzen dut gau hori, ez oso ondo, egia esan. Dakidana da, batean, maketa lehiaketa bat idaz genuela, importantea zela momentu hortan, ez da? Horain ere bai, segura eski, baina momentu hortan. Eta batean, konturatu gabe, ba, Kerobiak ja disko berri bat, disko, no, album bat, grabatzeko posizioan zegoela, eta diskografika batek detu zion, eta bar, ez? Bueno, oso, dena oso azeleratua. Iaz, egon nintzen jurado bezala gaztean, maketariketan, ozera, beste kalde hortan, Izaro eta Donzalekin batera, oso esperientzia politik izan zen, oso arraro ere, bai, ezta? Zen eta galdera beti zaten da, nor naiz ni zure etxean sartzeko, ez? Eta, baina, bueno, nik uste dut la politaren genuela, potentzia asko dago lako, Euskal Herrian musika mailan, ez hain beste laguntza, ez dago sektorea, ez dago gauza erraz, ez dago, eta beste gauza bat esaten duenak, ez dakit oso ondo afinatzen duen, ez dago bate erraz, baina, badago talentua badago, badago de gauza asko, ezta? Oroan, ba, hori, egon dira urte batzuk, galdu duena pizket, zera, konexio hori egin, baina, bueno, bueno, ja, berezkoak dugu. Guri ahalmendu zigun ikasteko zentzu diren lehenbiziko urratsak mundu honetan, eta gero, guk gure bidea hartzeko. Hasi ginen ba, autogestioarekin hasi ginen lan egiten, gure editorialarekin, ez gaitik atera ginen, eta bar, gauzak modu batean egiten hasi ginen. Hobeto edo okerrago. Baina hori ez da posible, ez baliz izango, maketaliaketan ba, irabazi genuelako, bai? Ez dago bide zuzen bat, ez dago talderik bide zuzen batekin, beti dira bideak oker, baina bakoitzak bere bidea egin behar du. Azken hamarkadan aldaketa handiak izan dira munduan, eta Euskal Herriko hainbat talde horren islada izan dira, bestelako estetika batzuk gure eszenara ekarrita. 2012an Gaztea maketa lehiaketa irabazi zuen taldea aipatutako berrikuntzaren erakusgarri onena da. Mungia ondoko auzo batean entsaiatzen zuten taldekideek, auzoaren izenaz taldea bataiatu eta nork ez du ezagutzen orain Belako tokizena. Tarte honen bukaeran Lore Nekane Bilelabaitia izango da gurekin. 17 urte besterik ez zituen Lorek, Belako deitzen den ekaitz perfektu horrek Gaztea maketa lehiaketa irabazi zuenean. 2011ra salto egingo dugu. Bigarren zatiak ez dira inoiz onak izan edo hori diote. Kasu honetan Enkoreri ondo atera zitzaion bigarren final batean parte hartzea. 2008garren urtean ez zuten lortu, baina 2011an bai. Hala ere, aipatzeko moduko beste hainbat taldeek eman zuten izena urte horretan. Adi, Anaiarrebak taldeari eta bere aurkezpenari. Kaixo, ni Etxarnez eta gitarra jotzen dut. Ni Manu naiz eta teklatua jotzen dut. Ni Matxet naiz eta abestu egiten dut. Anaiarrebak taldeko kideen aurkezpena ikusita, badirudi maketa lehiaketara baino, goazeneko kastinera aurkeztu zirela. 20. edizioa zela eta, telebistarako saio bereziak egin zituzten. Begira Ainhoa Urreta Bizkaia eta Joseina Etxeberria orduko esatariak, eta Jon Lamarca gaztearen zuzendari ohia. 2012garren urteragoaz, hortxe belakotarrak. Mundu mailan proiekzio gehien duen euskal taldeetako bat, eta dena, gazteari esker. Bueno, egia da, talentu pixka bat ere badutela, eh?
Hortxe ditugu Lander, Chris eta Bilela Beitiatarrak, Josuren flekillo eta guzti. Urte berean, otzikara heldu zen maketa lehiaketako finalera, eta abesten baino, denbora gehiago eman zuten, Bilbo Rockera gerturatu zirenei eskerrak ematen. Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskasti! 2013an Eskasti zarauztarrek irabazi zuten maketa, baina baita ondo ospatu ere. Eta saria nork eman zien? Baxabi Donzelek. Erdi brometan aurkeztu zuen garai hartako gure zuzendaria. Paradoxikoki orain, bera da, gure zuzendaria. Perlak, Rural Zombies, Meraki, Smoke Idols eta Kometa izan ziren 2014ko finalistak, Aiura Renteria eta Fermin Etxegoienen zuzeneko komentarioekin. De puta madre egonda be bai, así que está aquí televistarako horlako gauzarik esan aldiren, baina bueno. Smoke Idols taldeak irabazi zuen. Smoke Idols, txala bera bat etxe! 2015ean, ETB-ek maketaren formatua berritu zuen, Eurovision estiloan. Saria Bilbon geratu zen, Nazka taldeak eraman baitzuen. Galartako momentu berezienetako bat izan zen irabazlearen berri eman zutenekoa. Nazka! Inork ez du sekula Nazka hitza hain kontentu esan. 2016an Dekotek irabazi zuen epaimaiaren saria, baina bertan ikusi genituen Ane Guria, Eraul eta Katez taldeak ere. Tarteka gertatzen da kontzertu bat ikustera joan eta ez dakizula taldearen izena. Katez taldearen kontzertuetan ez da sekula horrelakorik gertatu. Eta Ane Guriak fusioa ekarri zuen gurera. Sekula pentsatu duzu Mikel Laboak raperoa balitz, ze letra idatziko zituzken? Ane Guriak esango dizu. Empty Files bilbotarrak izan ziren 2017an. Berretan ikusi genituen lehenengo aldiz, Julen Idigoras eta Izaro Andres finala aurkezten. Eneritz Furiak ere aurkeztu zen, baita Paspartut ere. Ezagunak egiten altzaizkizue. Hala da, bulegoko neska mutilak dira, wau! 2018an, Jakima Flixik irabazi zuen maketa lehiaketa, dantza performance eta guzti. Eta Nerabe gazteak ere ikusi genituen Bilboko kafe antzokian. Sua, STR, Montau, Trini Fox eta Jokin Trikitixa izan genituen 2019an. Urte honetan, estilismo aldetik pauso handi bat eman zuten taldeek. Dena den, eta estilismoa alde batera utzita, musika izan zen berriro ere garaile maketan. Sua irabazi zuen. Ainhoa Etxebarriak eman zuen saria. Gogoratzen duzu, Miley Cyrusen BMA sarietako performance polemiko ura? Ba, alakoxea izan zen STR-ren emanaldia maketa lehiaketan. Goazeneko irudia alde batera utzi nahian, show hau egin zuten. Agian, ez dakizue zer pasatu zen urte honetan, pandemia bat bizi izan genuen, ondoren luzerako joango zena. Tira, lehen aldiz, Victoria Eugenia antzokian egin genuen finala, eta egoera serio horri buelta eman nahian edo, umoreari toki berezia egin genion. Badago monologo bat azteko modu okerra gorik. Urte hartan argi geratu zen, sendagairik onena, umorea dela. Apai, eskerrik asko da noi, benetan. Raitz taldeak irabazi zuen. Eta Kilimak taldeak entzulen saria eraman zuen. Ontxe momentu honetaz honegaz konparata, ba, hasi barri ginen, orduen, ba, nahiko txarra ginen, ez da? Ez gendun jakin berez ezer gure gendunin gure musikagaz, bai, apatu ginen, oso ondo pastan gendun, eta animau ginen, ba, orkestera, gaztean maketarriak eta, ba, pentsaten ez gendura zebez irabaziko, segure musika be, esan, ba, oikoa gaztean entzuten zana, ganera esan euskeraz be, eta kriston sorpresa izan zan. Finaleko gunegaz, ba, emozioa totala. Ganera, justo, arazo tekniko bat euki gendun, claro, finala ziren, hiru kanta edo lau gehien ez jo gendu zen, oso laburre zan. Mon behar gendun kontzertu oso laburre zan. Orduen, justo, kanta baten erdien, gitarrean nire neban kable bat apurtu inzan, eta orduen, abesti bat osoa jo gendun gitarra barik. Eta, claro, gube ez genden ohituta kontzertuak ematera.
ze barri esan, orduen ezkendun momentu horretan zerein jakin, eta krisetan iba mugu ginen apur bete urre dau, Josu eskinen geratu zen hori arregletan, eta lotu beharrean, ba, segiduen egin gendun kanta osoa, ze pentsa gendun, iru kanta baina ezin dugu zin, ezin den gara lotu oin. Eta aurrera egin gendun, arazo, oza, iru kantatan arazo bat eukite be, gitarra barik, eta aranda guzti be, ba, guztote puritxo urten zebora kontzertuek, eta gero ja, irabazi gendula konturatuk eran, ba, emozina total, hasi ez gendun espero bapes, ez finalera pastea, eta gitxia gondunio irabaztea gero. Bueno, gonzan nahi diru laguntza bat, eta horregaz erosi gendu nire amplie, gaur egun ondino erabiltzen dutena kontzertuetan. Be, bat ez be, ilusio handiena guretzako izin zen, bebe kalaifen jotea. Zer, justo aurreko urtean, egon nintzen nire hor nire nebagaz, eta nire aitetan bagaz, bebe kalaifen. Eta broma moduen esan zone, esan nautzone nebeari. Imaginetan zara guegotea hor goien joten. Broma moduen, ze hor duntzea, ziginen. Eta justo gaztean maketa lehiaketan saritako bat, niretzako handiena izen zen, urrengo urtean, ba, joa izatea bebe kalaifen, eta guretzat izen zen, ba, kristuna. Han behar arazoak egon ziren, apagoiak, ez dakizert gure kontzertu erdien, baina jentea animetan egon zen, da oso ondo, eta hortik ero ba, kontzertu asko bagi hau elortu guen duzen. Akauen gazten baketa lehiak eta irabazi oste mebe Euskal Herritik, ba, jente gehiago igual deitzen dutzu ez da, eta laguntzen dugu bai. Guzti jatze, ikusten dute gero eta diversidade gehiago daula. Generoetan, grotesan musika motatan. Gero eta gehiago dauz, bai adin desberdinak, neska mutiak dauz, eta bai, bat ez beniri guztien jatena da musika motak naztea eta danatariko agotea. Aurten ez dozei du horren beste, bai justu nire neba gonda paimai moduen, eta finalekoak bai entzun dut ez, bai ez dute monoan lehen haue botorik eta hori. Baina finala ikusi dute osorik ze streamin ez emon zan ezin izten eman joan, eta normalean ikusi dut ez streamin ez, edo bat emaino gauten joan izan az. Eta bai, momentua iritsi da, aurtengo edizioak, 21-eko honek, 30-garrenak, eman digun guztiaz gozatzeko aukera izango duzu orain. Ondoren, erreality dankera duen dokua ikustera gonbidatzen zaituztegu. Egoera errealen bitartez, gure finalisten haragietan sartuko gara. Epilogo polita izango da gaztea maketa lehiaketaren 30-garrena ospatzeko. Mila esker ikusentzule guztioi eta lastan berezi bat 30 hauetan gaztea maketa lehiaketan parte hartu duzuen 100 musikari gazte beti gazteentzat. Zuei ere zorionak. Eskerrik asko, agor! Eta aurtengo maketa lehiaketa irabazlea Sara Azurza! Silidia! Uda! Niko pinaiat, hola, etxeko. Piske zait. Di super kontentu nago. Uste dut ez nukela negarre egingo. Disimulatzen pixkate bai, en plan, porque beste pena emango zuten. Bai, kompostura mantendu. Nik horrein nik ez dut zinezten gaudela finalean. Ja. Izan zen, ikusi neba notizia maketa lehiaketia hasi zala, en plan, presentateko, en plan, maketa lehiaketia, pum. Esan zen, Xabi, bialdu ingot. Da, bueno, bai, ikusiko. Da, kalendari juna apuntan eban. Ireki zen bozkaketa bat, 20 semifinalisten artean. Hasta morir, y hasta morir. Nire lagunek, nire familiako partai dektanela ziziren zabaltzen, haien taldetatik, haien lagunei. Nire Instagrametik hasi nintzen eskatzen botoa. Todo es mucho mejor. Orduan, ba, horregatik ailegatu gara final honetara. Esta vida es mucho mejor. Ez da erresa 20 minutuko kontzertu bat ematea, ez? Azkenean ondo aukeratu behar dira bestiak eta epaimaiari gustatuko zaion zerbait pentsatu behar duzu, ez?
Eta guk urte osa makigu abesti egiten. Maketa lehiaketa zen gutzako momentu bat esateko egunontako. Egunontako dena ukitze du. Lau artistak oso potenteak dira eta ni nator, benetan, eta lortu dut etortzea erabat zuri. Zuzenekoan zain, ia segitzen da ben. Gumirua geha, Tolosatik, Matxin, Malentxo eta Animaitane, eta gure etxeko logelatatik sortutakoa aurkeztea gatoz. Zure berriri gabeko egun luze. Hiruk ibili geha txikitan ikastolako koron kantatzen, eta bueno, gerora Malentxo eta biok hasi ginen gitarrakin pixka gure kantuk sortzen, modu akustiko batean. Bai, bueno, Makin eta biok anai arreba geha, eta azkenen, bai, Maitan eta biok egote ginen etxen entzaiatzen gure, bueno, gure abestik eta gure asuntok, eta Makin egote zan hor beti, ba, bere elektronika iten, eta, bueno, produkzio mundu hortan pixka sartu zen, eta, bai, azkenen, Makin egun oso etxen hortan, gu egun oso etxen hortan, eta hola xe azkenen, ba, gure abestik eta bere elektronika elkartuta pixkat miroa sortu genuen. Karo, goetorre ginen, bai, entzute genitun, ba, euskal kantautore ba, tipikok ez, ba, roioin jaute lorri eta hola zian asko gure referentek, eta izaro, eta holako. Asko ere, bai, kanpoko musika eta hola entzuten hasi gehala gehiago, eta inglesezkoa eta hola, eta oita azkenen indeula pixkat ampliatu gure pertsepzio eta gure mundua pixkat hola ampliatu indala zentzu hortan, ez? Soinu txartela eta denak hartu dituzten? Bai, ja dena. Bale. Intro ez den bukatu, eh? Batien, broma izango. Bai, nahi bat zue... Bueno, erakutsuko ez, maso menos zein, tu nahi zen ditu. Nola ez ez zula bukatu? A ver, momentuz daukau, originala, asiera gen daukara, ez, atzokoa baukau. Ah, pues oite da. Baina aldatu nahi nun. Bai, pues ez pazu bukatu. A ver, Matien, eski beti hola, osea, beti igual. Esta, a ver, bestela originala jartzea dut, ez. Ba, eski originala kogorregia bezala. Emango egiten boa, da zei. Bai, noiz. Emango egiten boa, da zei jo. Kau en dios. Olako zerbait igual zentzu bioko. Ostia, manantxuk deitu indit. Guazen bera ia, eh? Bai. Bai. Bagoaz, bagoaz. Gasolina bete behat, bai? A ver, txoen, lehenengo maleta. Elea jarri behat zeloakin, porque norite zain ez da zeloa jarri. Bueno, abixate izuet. Erorin goala igual, igual, elea. Alta guztan daukazu, horretan hemen. Bai, kotxen dauka. A ver, eski zaukat super gasolina gutxi, baina gutxi haukat. Igual botain maiot. Ez, hombre. Bo, a ver, gutxi haukaztu, pos gutxo elmokaztu Durango eta gero Durangotik Bilboa ezkera. Ja, iristen. Bai, ja, eski Iruña iristeko bai, baina eski karo gehiago da. Ni ez koz Iruña? Ez, ni gasolina Iruña kalkulatzet, beste tokita ez. Gaur Bolonian. Gaur esnatu nahiz Bolonian, nire lagun baten etxean. Zona hitor armentia, o bentiani. Hor nagoelako ikasten, gure nago Erasmus egiten, Reggio Emilian da Bolonian ondoko hiri bat. Eta, bueno, bakero hartu dugu egazkina, Santanderra heldu gara. Santanderretik Gasteizera eta orain hemen, zuekin. Bani Aitor Armentia naiz, 20 urte ditut, eta duela bi urte honela hasi nintzen abestiak idazten nire kabuz. Eta, bueno, ba, elkarrezketa batzuk izan dituen ian eri ondorekin, dela nire diskaren ekoizlea, horrela, era informal batean. Eta hasi ginen abestiak grabatzen, eta hortik ba, sortu zen nire izen artistikoa, Uda dela. Hasi ginen abestiak grabatzen, era informalean, era kutrean igual, inkluso. Eta ez genuen pentsatzen honela geratuko zenik, eta hain handia bihurtuko zenik proiektu hau. Nire lehenengo kontzertu izango da maketaliaketako finalean, orduan, pues, bueno, bizkat bertigoa ematen du, ez dut esango ezetz. Baina gogoak baditut, nire taldekideek ere badituzte gogoak, ordan ikuste ondo aterako dela dena.
Hora inengo dut, Time Flies eta Kimi Mor taura dozu bat tope, eta gero, ja, vale. Relax. Ja, yeah, bai. Deskalzamo lau. Vamos, chavales. Vamos. Vale, le damos. Bai. Yo soy rebelde porque el mundo me ha hecho así. Porque nadie me ha tratado con amor. Porque nadie me ha querido nunca vivir. Y quisiera dar lo que hay en mí. Todo a cambio de una amistad. Y soñar. Estará guay, estará guay. Mucho mejor, ya está, ya tienes. Sí. Ya canto un poco mejor y. Ya. Muy bien, muy bien. Yeah. ¿Hondo, no? ¡Oh! ¡Qué fuerte! Vale, vale, perfecto. A ver, timidillo voy a salir, probablemente. Por lo que sea. Empieza suave. Sí, sí, sí. Empieza suave y luego. Luego vale. Te crece. Sí, sí. Luego me vengo arriba. Sí, como mola, tío. Y da las gracias a Gaztea y a la gente que te ha votado. Vale. Yo hau da bidali nuena, vale. Eskerrik asko Gazteari, menegoteko aukera gatik, eta buskatu zenuten guztioi. Vale, hori en plan, urados amaren, ¿no? Hori da. Vale. ¿Hay algo que tengáis alguna duda, alguien que quiera mirar algo? Pues ya está, ¿no? Ole, ole, ole. Una, una. Vamos, tengo que bat. Si venís por aquí... Hamentxe, pasateu denporia, geure zaratak ataraten da... da preparaten gauzatxugal. Está? Xabi da nil lego konbaian azautu ingin. Hori xe arte erretan. Da bizo, que nahiku kompartidu izan dugu beti... hori pasiñoia musikin arabera eta... Eta, bueno, beti izan gara paia sotxuak. Txikitan ikasi neban, gitarra klasikue eta piano pixkat bebai. Da, solfeo oinarrizko gauza bebai, baina, bueno, gero hori ja... Como que pasa un segundo plano, ez? Da, gero, ba, ez da egitu, universia bain sartzera da hori, ba, barri hartu nintzen roli gube, da, ibai ez autu, da... Tenik nioz ez dut hartu nez ebes, klaserik ez ebes, musikan, Da, baina beti izan aspatosua. Olako asuntutan, nire osaba batek ez regala guztan egitxarra bat. Haukin eban, aste bat erakusten da, desistu din eban. Esan, no, no, no paso por aquí. No puedo. Nire lagun guztik hori kaotiko eta entzute ben. Da nire hori neban Michael Jacksonaz obsesionat. Ba! Sartzen zan nire arrebi kuartora esate ustan. Zetan sabiz? Zetan sabiz hau entzuten ibai? Ke pijo, pero ke haces? Atxo, me gusta, los Beatles y Michael Jackson. I wanna hold your hand. I don't. Bueno, ikustazu inglesez be bakigu. Aportxu bat. Zuz eta zulan? Horixe... didakukin abela berroa. Horra de jokuak. Horixe, sorte hon, ez da izer, musu handi bat. Da... irabazliari... Bizar sorte txarretan. Osa, geuri. Osa, geuri. Osa, sorte txarretan. Baixako sorte txarretan. Ondo? Txarre. Etxera bidin? Horixe, ze. Bosku bat hartun da. Ze ba, hain goiz. Ja, sorte txarri. Osta hitz. Hori hau, ba, audientzirik handi zena bertan. Bale, ba. Sorte txarretan. Biarrera du izen danak. Klara, kotxia. Klara, klara. Hori da, hori da. Dida saioa. Gaztea maketa lehiaketako irabazleak Sara Azurza gurekin daude Uda me cago en Dios nik usto cuerito, cuerito gaur bai, soserre de cuero bai, gorrilla vale está vale konzertu bat baino ariño hori torten gara erropak ikusi, aburrate ia serre interesatzen akun momentuan, egunian da jazta, arriesgar, horretxaz. Bai, baina bai, ritualtxu da, eh? Ritualtxu da, bai. Azkenen surprise? Surprise.
ikusiko zue. Txikitatik jaio nintzenetik daukat musikarekin zerbait, ez? Eta hitz egiten hasi baino lehenago hasi nintzen abesten. Edori izaten duen amak. Daukaten oroitzapena da rock asko entzuten zala batez ere, aitarengatik eta ez dakit, baina abesti asko inglesez. Igual horregatik ere bai abesten dut batzutan nik inglesez. Metallica asko, AC/DC asko. Bai, horrekin bizi izan naiz beti. Ez dauka zer ikusirik zuk egiten duzunarekin. Ez dauka zer ikusirik egiten dutenarekin, ez. Referente, ni goratzen naiz, ba, ez dakit, 6-8 urte nozkanan deskubritu nunean Amy Winehouse, netzak izan zela, zein da emakume hau, eta ze abestiria hauek, ez? Ze estilo dago. Ni normalean egiten detena, edo gehienetan egin izan detena, gitarrarekin melodia bat sortu, ez? Eta gero horrekin, ba, paper txuri baten aurrean hasten naiz pixka bat idazten, eta horri ikusten dut ere bai zertaz idatzi nahi deten, ez? Azkenan, barruan daukatena paper txuri horretan jartzen dut, aurretik pentsatu gabe. Baina normalean lehenago melodia juten da letra baino. Bai, gukargatzen ari gera. Bale. Lehen hau iritsiko gera igual, eh? Bidaliko ubikazioa mesedez. Benga, oin arte. Agur. Zuk hartu maleta, Sara. Ai, maleta. Daukazu dena horrez? Bai, gitarra eta guztia. Ze, urduri? Bueno, pixkaz. Bale, hirurak dira, perfecto. Eta gero, anegon behar gara lauter ditan, ez? Lauter dit, eta gero daukagu soinu proba bostetan. Hau da? Bai. Bueno, behar nola sartu dugu guztia. Hau... Eta hau, igual horrela. Gitarra horrela horizontalean. Bale, listo. Ez que jeitxe guanda, hoi oso altu da. Bueno, ni izan duen dijon baten, eh? Osa, ni aurrean, oa? Tu aurrean, man? Zarautzea, de toda la vida. Bai, Makin, zarautzea, bai, oso ondo, baina esan. Porque ni bestela... Bakizu, Malentxo, azkenen amai urrez dator. Eta hoi? Konfinatuta dago. Serio? Bai, eta hoi? Triste. Ez dakit, bere lagun bate positibo mantzun. Baina ez dago txertatuta? Ez. Naroa bat hor? Naroa Bilbokoa, bai. Bai. Laguntza behat, ez dakit, ez egin ez bota. Ze? Ez dakit gasolina bota, eta nire ti bota ite jate. Nik, ez dut nire bota, eta bai kasio bintxe. Ze, baina ez dakit ze koloreko hartu baten. Broma izango da. Nik gasolina esate jet, baina eskitru jai ba, eh? Hau broma bat da. A ber, eh? Gasolina ozea, o gasoia? Gasolina da. Diesel da edo gasolina? Gasolina, tu. Pues orduan, segun, oza, bi hauek dia, pues nahizuna. Oza, prezio diferentziangoa eta listo. Baina ez dit txarraingo kotxen, no? Gasolina edo diesel, hoi seguro ukipeatu. Gasolina dara, tu. Ez nahi zela mota. Baina nahi beti bota ite jate. Nola itea? Bai, bai. Dena nahizu bete. Zuneiz. Hau ez jarri, eh? Les dit. Ez hau ez jarri. Nora. Nago grabatzen. Estamos yendo a Bilbo. ¿Qué tal? Bien. Ha ido genial el último ensayo, la verdad, me lo paso muy bien. Vas a ir todo en el
Tía, casi me dejo la ropa en el local. Yo tengo ganas de hacerlo, es que es como que no estoy nervioso ahora mismo, estoy como con muchas ganas. A las 9 empieza y os he mandado el link de lo de YouTube. Entráis y ya está. Y lo veis. Agur, os quiero un montón. Agur. Agur. Amets bat, beti egoten nintzen, haren bizitan zain. Gu behintzat disfrutatela, goiz. Ze, ja leku, eta ja nahiku da. Pero launa, que familia xa. Osa, que ja momentu ja politxe izango da. Bai. Osa, que... Gitxien ez disfrutan. Pasaten dana, pasaten dana. Venga, ebaitx. Gaur eurra, eh? Gaur bai. Gaur bai. Gaur bai. Hogei minutxu diz. Hogei minutxu da listo, Ibai, joder. Zamene, intxarra biogu. Hori da, hori da, hori da. Eldu da une, eldu da! Aupa. Hello. Ondo. Ondo. Hago bilata. Lehenengo soinu froga zara zurtar eta... Gero bukeu. Zara eldu da. Zara eldu da. Zara ez. Ondo gaz. Welcome to Bilbado, the capital of the world. Bilbado. Ba, gustatzen zait Bilbo egia san. Bai. Ja bibiria aki. Jo no. Bueno, 10 minutu momentuz berandu. 10 minutu ekortesia beti man bar da. Ez? Asier, hemen gaude iristen, eh? Ez, antzokira, Bilbon gaude. Lasa, hombre, Bilbon gaude. Horein arte, agur. Igual pongo... Guretzako bada berezia, ez? 30 urte sortze ari garelako, ba talde eta artista berriak ezautzen. Bada, oso gauza polita da. Nik uste dut ilusio handi seitzen dozkula asteako esatarioi olako toki baten, ez? Maketaleak eta hain historikoa izan den zerbaiten, ba parte hartzeko aukera ukitzea. Zer gutxigo? Nik egon lera hau txapiskan monitoretik gehiago, entzuten eta asko kanpokoa. Dance, Obama dance! Obama dance cries! Obama cries! Obama cries, dies! Obama dies! Obama dies, fox! Obama fox! Obama fox! Baterixa geixa, mesedes. Vale, Echen, porque esto se da vuelta... ¡Qué adrenalina, ¿no? O sea, a mí me hace como que no soy capaz de articular una frase entera. Nada, en plan, que es como que no estoy ya para conversaciones. Ya estoy para hacerlo y ya está. Bad, bi, bad, bi, milda. Ez dut ezerrantzuten basa. Urrengo aite du. Bai. Da. Osta, hau... Kiago, kiago. Ezerrantzuten basa. Momento. Teknikari hau jakin badu ze mikroa da eskutan dugu zuena. Bai, zuen mikroak hau ibiltze demora guztin nik eta Maitanekoi, jazta. Bai, ez baino Maitane, ikusi honekin bai. Baina hori behar damaki. Osa, autotuneak inkantatzen nik. Maitanei garbi. Baina hori jakin behar dut nuli datorren mikro hau. Ta Liliban nola kantatu kantatuko deu? Ba, jarri hau besta. Ta Liliban nola kantatuko deu? Zuk ez dizu erdiago jarri? Ez no, xiliteako mazak. Ia kable guztia uzkabar gobila bat. Bueno, hemen gauz kafe antzokian, Julen, Jos eta Irurok, eta guretzako bada zehozer polita, hemen egotie, talde diferente batzuk entzuteko, eta bada nietzako momentu berezi bat, dalako pixkat euskal kultura zarea jaiotzen den lekuetako bat, ez? Kaixo, gietorri, gaztea, maketa lehiakataren 30. Ediziora.
Bueno, pizca de baño, bueno, bueno, sin más, sin más. ¿Y si me bloqueo? ¿Y si te bloqueas? Lo cantamos y ya está. Maitane Iruin, Malentxo eta Maitin Severio kosatzen dute Mirua taldea. Tolosatik datoz, pop eta elektronikan oso trebeak dira, zuekin Mirua. Zure berririk gabeko egun zen ostean berriro ikusiz Arazo teknikoak egon dire eta hori beti pasan da zuzenetakoetan. Geuze oso interesgarriak itzen dozu ez oso politiek eta lehen esan duten moduen zorionak eta jarraitu holan. Eskerrik asko. Hirugarren finalista ezagutzeko momentua da, Xabier Barrutia Bilbotik, Ibai Silikato Lekeitiotik, zuekin Silitia. Ei, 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 ei. Posenak momentu hartako izan zin dut gehiago itxoin atera nahi den zintzekera esi oso ez da esplikar nik badinotzut ultimate style zua Egin hau oso nerviosa. Ja, bai. Gaina hau ekan daimute. Neri asko gustatu zait, bi pertsona hain gazta ikustea hain gauza konkretua egiten eta ideiak hain argi dituzularik eta flipatuta galditu gara benetan. Eskerrik asko. Zorionak egindakoagatik. Eta, bueno, gero jakingo dugu, laugarren finalista falta zaigu. Neo Saul estiloa gustoko du. Eta ia zer irubitzen zaizuen bere proposamena. Zuekin Sara Zurza. Hogei urte urtaro igaro izan zen azken egun motzea eta laguntza beharrean zegonea bere lobela barrenea eta espero así a la hostia, mi cuadrilla, todos. ¡Buah, estás! Así que súper otro, señor Agüeta. Es que regalas. Estás súper, súper otro. ¿Onda? Mi primera, va. Qué bien. Estado estasiado. Qué guay. Oye, y el look también me encanta, ¿eh? El look. Sí. El look, ¿eh? Gastea. Rojo, gastea. Completo,
osea, puntu guztietan, nahiko hori aurrerako je muskaldetik, osea, 10 bat da niretzako, baina hori, osea, igual ja, igual proposta moduen... Normatiboa, hori. Eta egia da, badeko zela igual, beste zirkuito batzuk, eltzeko, ikusgarritasun puntu batera, osea, igual, maketa lehiaketa irabaztean lortuko daben espazioa, igual lortu aldago beste modu batera maketa lehiaketak barik. Nen ustez gaina, estenatokian diote, bakarrik soilik estenatokian. Hombre, bai horrek ez duken zen, ba, claro. Kantautoreak edo musika lasaio egiten denak. Ondo gonda, ondo gonda. Listo. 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 Está aquí, está aquí. Listo. Ya está, ya hemos hecho lo nuestro. Ya está, ahorita va a tener gastea maqueta y ya que está con el pay, me llaren Saria, jase de metal, dedo artista, da... ¡Xilitia! Bos mila euroko saria zuentzako eta Bilbao BBK Live-en aritzeko aukera izango duzue. Gure partetik besterik ez zorionak, denei, finalistei, mila esker, eta datorren urtera arte. Agor! Eskerrik asko, agor! Eskerrik asko, agor!